Ez dira egunero egunkarietan ateratzen. Ez dira astebururo milaka persona joaten haiek animatzera. Eta hala ere, egiten dute. Goiz esnatu 12 gradutan itsasora sartzeko, testu inguruan jartzeagatik ondartzako ura 22 gradutan fresko dagoela iruditzen zaizu. Bizkarra tolestu ikasten, gero tolesten jarraitzeko estik batekin bolaren atzetik. Egunero saiatu erlojuari 100 bat irabazten, edo milimetro bat urrunago salto egiten. Eta gehiago ezin dela dirudien arren, saiatzen jarraitu. Pareta bezalako aurkari baten aurka entrenatu, inoiz nekatzen ez dena eta pilota beti itzultzen dizuna. Pentsa genezake egiten dutenak ez duela zentzurik. Eta hala ere, galdetzen badiezu, haientzat ez dago beren armarria defendatuz, kirola egitea baino hoberik. Gauza batzuk ez baitira arrazoiaren bidez ulertzen, pasiotik baizik. Eta gauza gutxi dira barrutik mugitzen gaituenari kasu egitea baino benetakoagorik, zoriontsu egiten zaituenari denbora eskaintzea bezalakorik. Batzuetan sufriarazten bazaitu ere. Familia txuri urdin osoan ilusio bera partekatzen dugu, izateko eta bizitza ulertzeko modu bat. 2025 gure amets guztiak bete daitezela. Urte berri on.